erdiarokoa da. Erdiaroan jauregian egoten ziren, badakizu, ez da, jauregi alde baten biziten ziren, eta han, bizi ziren, senar emaztea jauregi baten, eta bazuten emakume bat kriada bezala. Eta etxeko saldunak edo senar emazteak, agintariak, bidai bat egin behar zutela, eta itxi zuten etxean kriadea bera bakarrik, jauregi guztia. Eta halako batean, gaba heldu zanean, beldurtuta zegoen, bera bakarri ze garai hartan lapur asko ibiltzen zen. Ateatanak itxi, eta sukaldea zegoela, hara non berba lotza entzuten duen aldean. Norbait berbetan zegoela. Belarria adi ipini zuen, eta entzun zuen esaten, argi mutila sartuko dugu zulotik. Argi mutila zen, antxine zegoen linternarik, eta zegoen kandil beten antzeko argiarekin, eta esaten zen, halako bat sartu eskero etxe barrura zulo batetik, eta zulo egoten zen, zezan egoten kaineriarik, eta sukaldeko ura erortzen zen tubo batetik bera, handi sartu eskero, barruan zegoena, argi horian barruan zegoen bitartean, lotan bat zegoen lo gelditzen zala. Eta itxarri pas zegoen, itxarri gelditzen zala mogilu ezinik. Orduan entzun ziren lapurrei esaten, argi mutila sartuko dugu zulotik. Eta emakumeak zer egin zuen hariniketan, alde egin zuen handik, bera harrako bezetekoan, geldi. Eta eskini baten jarri zan eta sartu zuten mutilak argi mutila. Eta entzun ziren esaten, badezpadan, behan ere norbait egon alda, eta katuaren zulotik beste argi mutil bat sartuko dugu. Orduan emakumea korrika joan zen bera, eta ateak egiten zuten olako zulo bat, azpian, katuak eta sartzeko. Eta han jarri zen aizkora bat eskuen hartu, horrela, eta itxaroten nos sartuko besoa eta argi mutila. Eta ikusi zuenean han zetorrela argi mutila besoarekin, jo zuen askoraka da bat, eta han gelditu zen korta barruan, besoa argi mutilari helduta, eta izugarrizko oiru handia minarena entzun zen kanpoko aldean. Han gelditu zen neska, zer egin ezekila, besoa barruan zegoela, eta konturatu zen lapurraiek alde egin zutela. Orduen izugarrizko naska ematen zion, baina hartu zuen tenaz handi batzuekaz beso hori eta begiratu gabe, eraman zuen zutara eta erregin zuen. Baina bera gelditu zen flan bat egoten da bezala, arduraz eta dar zer egin ezekiela. Hurrengo egunean etorri ziren jauntzuak, saldunak, emakume eta gizona. Eta esan ziren, begiratxo zer gertatu zen. Lapurrak etorri ziren eta bateri besoa moztu dion. Entzun zuenean etxeko gizonak esan zion, guk alde egin behar dugu hemendik. Ze besoa moztu badiozu bateri, ziur etorriko dira guztiok hiltzera. Hori ez dute parkatzen lapurrak. Eta kriadeak esan zuen, eta ni zer egingo dut hemen bakarri, nik ere alde egingo dut. Eta bertan bera utzi, gaztelu handi hori, eta alde egin zuen. Kriadea joan zen oso urrun. Eta beste jauregi batera joan zen lana eskatzera eta emazioten. Eta bazegoen mutil gazte bat, zaldiak eta zaintzen zituena, eta maite mindu egin zen mutil gazte horregaz, eta eskondu egin ziren. Eskondu eta haien etxera joan ziren bizitzera. Eta alabatxo bat ere izan zuten, neskato polipan. Eta egun batean, badio afaltzen zegozala, emaztea badiotxo gizonari, aizu, zuk ez dakizu, baina orain, 20 urte, gizon bati lapurretan etorri eta besoa moztu nion. Gizona berehala konturatu zen, bere anaia zala hori, eta bera zala bigarren lapurra, baina isilik gelditu zen. Eta pentsatzen hasi zen. Eta orain, orduen esan nuen, hil egingo nuela enteratzen banintzen norken duzion besoa niren anaiari. Eta orain zer egin dezaket, nire emaztea da. Baina, mendekua hartu behar dut, eta karta bat idatzi zuen bere anaiari. Esan zion aizu, orain 20 urte zuri besoa moztu ziona, zoritxarrez nire emaztea da. Asko maite dut, baina zure esku izten dut bere bizia. Etorri zaitez eta zu nahi duzun egin.
Handik 15 egun barru, gizona kanpoan zebilela, alaba bere ondoan, 12 urte dolan izango zituen neskatuak, zaldun bat kapa beltz handi batekin agertu zen. Kapa beltz handi bat zekarren, kapapea zekarren eskua moztua atuta. Eta aitak, esan zion alabari, joan zaite zara eskinera gizon horrekin berba egin behar dut. Baina neskatu oso zurra zen. Etxeki ezer pasetan zen, baina zer rarraroa nabaritzen zuen. Eta joan zanara eta zerbait egiten zegoelako, baina belarrian neukan ipinita. Eta entzun zion nola bere aitak zaldunari esaten zion. Aizu, besoa moztu ziona, zizuna, nire amaztea da. Baina zu nire anaia zareala ez, hil ezazu. Gaur gabaz esango diot afari gozo-gozo bat prestatzeko. Eta afaria bukatzerakoan, atera kapapetik hor daukazu lantza edo espata hori, eta burua moztu jozutekin. Alabak entzun zuen, baina oso azkarra zen. Eta disimulatu zuen oso ederto, eta joan zen amaren gara eta dena kontatu zion, izan zion, amatxu kontuz. Etorri dana, eta dena kontatu zion. Zua moztu ziona da, eta aitak hauxete zalio. Emakumeak esan zion, bueno, erdiko guardieri esango diet, etortzeko, izkutatut egoteko, eta momentu heltzen denean, harrapatu desatela eta eraman desatela kartzela. Heldu zangaba, senarrak esan zion bezala afari gozo-gozoa prestatu zuen lauretzak, eta maien jesarrita jasuten. Kapapean, eukan besoa, ez zuen atera kapapetik. Honekin jaten zuen, baina kapabeti ez talita zeukan. Eta lako batean, afaltzen amaitu zutenagaz batera, neskatu ere disimulatzen zuen oso ondo, esan zion kapapekoari besteak, hor daukazu zuri besoa moztu zizuna. Hil ezazu. Baina, kontoa erdera esaten dela sangre fria, ezta? Eta orduen, momentu hartan espata atera zuen, hau eskua moztuta baukan honekin aterako zuen, eta atera zuen espata, eta atera ziren zeuden lau guardia, eta eskuetan arma zuela harrapatu zuten, eta kartzelaratu zuten erdirako. Senarra uste dut aske itxiko zuela, zen en el fondo esaten den erderaz asko maite zuen bere emaztea, eta uste dut barkamen eskatuko ziola. Egia basan edo ez basan, sardadilak alabasan eta atera, emeko peinako